Hemen Javirekin hitz egingo dugu pizka bat, saiakuntza egiten den bitartean azaltzeko ea zer gertatzen den. Bueno, ba, etxeko produktua ditugu eta horien azidotasuna neurtzeko, ba, azalon bar da den sukua erabiliko dugu eta hasi gara lehenengo salfuman produktuarekin, gero zego ospinarekin, bolbonearekin eta oraintxe geunden desataskadorearekin ba, azidotasunan kolorea lortzeko. Ikusiko dugunez irabiatuko dugu pizka bat, kostatzen zaiolako. Gero, lizibadek dugu. Orain, azido sulfurikoa. Ikusten dugunez, bi azidoen kolore bezalakoa du. Eta azkenik, ura, kolore morea duena. Bueno, orain, pH tira batekin lortuko dugu produktu baten pH-a eta adibidez, ospinaren kasu hartuko dugu pH-a lortzeko. Eta konparatzen esango genuke, ba, bere pH-a hirukoa dela. Eta hori izan nahi du azidoa edo basea dela? Azidoa dela. Oso azidoa, ez da? Bai.